Gaurkoan osasunaren, hobesan da, mito eta errealitateari buruzko. Perdón, interesa, voy a empezar de nuevo, que me he puesto ahí a hacer el gilipollas, me ha olvidado. Osasunaren buruzko mito eta errealitatea. Vale, voy, Gaurkoan osasunari buruzko mito eta errealitateari buruz arituko gara hizketan. Eta horretarako, gure ohiko medikua ekarri dugu, Irati Ruiz, eta hemen dugu, platoan. Kaixo, Irati. Kaixo, itxaso. Beraz, osasunean, denetan bezala, mito eta errealitateak daude. Zein dira mito ohikoenak, esaten dituzten mito ohikoenak? Orain uda badatorrela eta dieta miresgarri hauek badira gehien entzuten direnak, ez? Eta gizartean belarrian gehien ditugunak. Dieta miresgarriak azkenean esaten dizute galduko duzula pisua denbora gutxian eta horrek azkenean gero bere ondorioak eta kalteak dakartza, ez? Azkenean dieta miresgarriak ez daude oso ongi eginak, ez dauzkate elikagai gehienak eta osagarri eta vitamina falta ugari eduki ditzakezu. Ez hori bakarrik, batzutan jojo efektua deitzen dena eduki dezakete eta galtzen duzuna beste alde batetik hartu dezakezu. Azkenean ez ditugu horrelako dietak gomendatzen eta gure gorputzari kalte gehiago egiten diote hori, badaukaten onura baino, ez? Hori da. Eta adibidez, dieta miresgarri hauetan, ez dakit vitamina, proteina edo zen falta, nola egin diezaiokete mina ez dakit gure organo ezberdinei? Azkenean, vitaminak eta falta baldin badira, saio askotan gomendatu ditugunak, adibidez, biotina faltaz gero, azazkeletan eta hilean ikusi dezakegu, ahulago dauzkagula, erortzen direla, ez hori bakarrik, B12 vitamina oso garrantzitsua da sistema nerviosorako. Eta horrelako faltak edukitzea, azkenean gure gorputzean hantura eta inflamazioa daukate, gure nerviosistemak ere gure nerviosistema kaltetua ikusten da, eta azkenean inflamazio eta gure gorputzen eragiten duen guztiak kaltetzen du, ez? Azkenean bada elikagai, vitamina eta osagarri askoren falta ekartzen dutena dieta miresgarri hauek. Eta zein irizpide orduan hartu behar ditugu kontuan, dieta edo inkluso bizimodu aldaketa bat egin nahi dugunean, ez? Ze jarraitu behar dugu, batzutan igual, zaila da, ez? Batentzat, nik ohitura hau aldatu nahi du, baina nondik hasi, ze kontutan hartu? Azkenean, egin behar duguna bada, webgune edo leku zientifikoei erreparatzea, ez? Azkenean, erakunde ofizialen webguneetara joan, eta horrelakoetara, ez? Eta zientifikoki edo medikuek idatzitako edo beste profesionalek idatzitako artikuluetan oinarritu gaitezke horrelako aholkuak emateko edo dietaketa jarraitzeko. Beti webgune ofizialak edo informazio iturri ofiziala jarraitu behar ditu, ez? Instagramen edo Facebooken edo horrelakoetan agertzen zaizkigunak azkenean ez dakizu zein den iturri ofiziala eta ez dakizu nork egin duen hori, ez dakizu aberastu nahi duen zuri hori saltzearekin edo ez? Eta nola ez berrentu ditzazkegu batzutan fidagarriak eta ez fidagarriak direnak? Bakarrik leku ofizialetara joaten edo adibidez ezakit Instagramen baldin badakigu pertsona hau dituela ikasketa hauek eta oso zaila da, pertsona gehienentzat eta guretzat ere batzutan oso zaila da ezberdintzea zeintzuk diren iturri fidagarriak eta zeintzuk ez. Azkenean egin behar duguna bada gure aldetik zeozer hasi behar baldin badugu, ez? Edo medikuaren eraioan ere, edo ze gomendio ematen dizkiguten, edo ze jarraitu behar dugun batez ere medikuan, eta iturri ofizialak ez dira bakarrik webgune ofizialak, ez? Bada medikura joan, edo nutrizionista honetara joan, edo psikologo honetara joan, eta horiek gomendatuko dizkigute zientifikoki demostratuak dauden gauzak egitera. Ez bakarrik hori.
bakarrik aberasten direnen gomendioa jarri. Entzuna dituzu beste mitoren bat, honez aparte? Gehien entzun dudana hori da, ez zait burura etortzen horrelako beste mitoren bat, ez dakit zuri burura. Eske ni entzun nuen batean, eguzki hartzen dugunean vitamina D hartzeko, ipurditik dela gehien hartzen dugun tokia. Hau, benetan, entzun dute? Egia esan itxaso ez dakit. Osa, ipurdi masaietik hor hartzen genuela vitamina D gehien. Eta ni esan du, hau gartu behar dut. Gorputzeko azalera, osea, ez dakit non dauden kokatuak vitamina D surgatzen duten zelula gehienak, ez? Azkenean melanina produzitzeko eta azazkal osoan badauzkagu horrelako rezeptoreak eta bai egia esan batzuk ipurdialdetik azalera asko daukatela eta agian bai D vitamina asko ipurditik surgatzen dutela, ez dakit. Ja, igual. Baina nik uste badagola gehiago erlazionatua azalera kontuarekin, ez? Gorputzeko azalerarekin agian beste gauza batekin. Ja, baina, ipurti txikia baldin baduzu ez duzuen bestarako azalera. Ja, agian horrek beste nunbaitetik surgatzen ditu. Vitamina gehiago. Osa, orokorren azal guztian ditugu rezeptore horiek eta ez da zehazki. Bai, D vitaminakoak bai, ez? Eta azkenean surgatzen dugu azalera guztiarekin. Eski batzutan horrela, ez dakit ez da non entzun duen, baina nik uste irakurri nuela hori magazinen batean. Bai, eta karo batzutan horrelakoan geratzen zaizkizu ze arraroak dira, eta gero ez dakizu mitu edo realitatea den. Egia esan nik ez dut inen irakurri, behar bada egia da. Galdetuko duzu. Baina webgune ofizialetara eta informaziturri ofizialetan begiratuko nuke, hori egia den. Ja, saiatu nintzen, begiratzen hona etorri baino lehen, baina ez nuen aurkitzen, esatzen, galdetuko diot iratiri. Ba, sentitzen dut erantzun ezin izana. Galdetuko diogu beste norbaiti. Bueno, irati, mila esker, ez dakit zerbait utzi dugun, baina nik uste pixkate, hori, finkatu behar genuena finkatu dugu, iturri ofizialetara jo, edo profesionaletara, Hori da. Ba, mila esker irati eta horreko arte. Agur. Osasun mentalak persona batek bere eguneroko bizitzan emozionalki, kognitiboki eta sozialki funtzionatzea ahalbidetzen duen egoera da. Ongizate emozionala berriz, personaren sentimentu positiboak eta egonkortasun emozionala lortzea da, adibidez, autoestimua, autoefikazia eta emozioko egonkortasuna. Osasun mentala eta ongizate emozionala gaixotasun mentalen aurkako prebentziozko neurria dira eta hobetze prozesu bat ere badira, horiek aztertzea eta zaintzea garrantzitsua delako. Estresaren kudeaketa eta osasun mentala. Estres kronikoa eta larritasun emozionalak osasun mentalaren arloko erronketako batzuk dira. Estresak gorputzen eta mindu emozionalean eragina izaten du eta angustia edo depresio bezalako egoerak sor ditzake. Estresa kudeatzeko estrategiak erabiltzea, adibidez meditazioa, jarduera fisikoa, jarduera motibatzaileak oinarrizko osasun mentala hobetzen du. Ongizate emozionala sustatzen du estresa murrizteko. Osasun mentalaren prebentzio eta gaixotasun mentala. Prebentzioa oso garrantzitsua da. Depresioa, antsietatea, burmuineko gaixotasunak edo psikopatia bezalako gaixotasunak saihesteko. Ongizate emozionalaren zaintza personak modu aktiboan bere buru ondo zaindu dezan laguntzen du. Psikologo edo aholkularitza profesionalekin harremanetan egoteak eta psikoterapia jasotzeak osasun mentalari laguntzen dio goiz detektatzea eta tratatzea. Gizarte harremanak eta osasun mentala. Gizarte harremanak eta sozializazioa osasun mentala zaintzeko oinarrizko elementua dira. Familia eta lagunonak eta gizarte taldeak personaren emozioak eta ongizatea sustatzen dituzte, estresa murriztu eta autoestimua hobetzen laguntzen dutenak. Harreman sozialak osasuntsuak izateak personen emozioak orekatu egiten ditu eta horrek bizi kalitatea hobea eta balorazio personal positiboa ekartzen du. Autokonfiantza eta autoestimua. Autoestimua eta autokonfiantza osasun emozionalaren oinarrizko zutabea dira. Personak bere burua onartzen duenean, pertzepzioa eta autoezagutza hobetzen dira, eta horrek osasun mentala sustatzen du.
Autokonfiantza egokia izan ezkero, pertsonak bere helburuak lortzeko gaitasuna ikusten du, eta horrek bizitzako erronkak kudeatzea eta borrokatzea ahalbidetzen du. Fisikoki aktibo egoteak osasun mentala eta ongizate emozionala hobetzen dituzte. Gaur hitz egingo dugu gero eta gehiago ikertzen ari den gai garrantzitsu bati buruz. Elikatze ohiturek nola eragiten duten gure osasun mentalean. Eta batez ere animoa edo aldartea eta egonkortasun emozionalean hobetzeko zer jan dezakegun ere aipatuko dut. Lehenik zein elikagai dira lagungarriak aldarte edo animo ona eta egonkortasun emozionala mantentzeko? Bueno, elikagai batzuek bereziki neurotransmisoren ekoizpenean laguntzen dute. Adibidez, serotonina eta dopamina gure aldartearen regulazioan funtsezkoak direnak. Orduan, elikagaiak, gomendatutako elikagaiak hauek dira. Zereal integralak, karbohidratu konplexuak, energia egonkorra eta serotonina ekoizpena sustatzen dute. Gero frutu lehorrak eta haziak, batez ere intxaurrak eta kalabazaziak, omega-3, magnesio eta zink iturri onak direlakot. Arrain urdinak, izokina eta sardina bezala, omega-3 gantzazidoek depresio sintomak arintzen lagundu dezakete. Gero barazki ilunak, ziazerba eta brokolia bezala, B vitamina eta antioxidatzaile ugari ematen dizkigute. Gero platanoa, arrautza eta txokolate beltz purua modu neurtuan umorea hobetu dezaketen elikagaiak dira. Eta azukrearen gehiegizko kontsumoak zer eragin du osasun mentalean? Bueno, azukrea berehalako energia ematen digun elikagai izan arren, gluzemia igoera horrek beherapen bat dakar ere bai. Eta horrek aldartearen goraberak, nekea eta depresio pixka bat sor dezake. Gainera, azukre maila altuek inflamazio kronikoa eragin dezakete eta horrek depresio eta antsietatearekin lotura zuzena du. Azkenik nola lagun dezake dieta orekatu batek estresa eta antsietatea arintzen? Dieta orekatu batek gorputzari beharrezko elikagaiak ematen dizkio eta horrek nerbio sistemaren oreka mantentzen laguntzen du. Giltzarria da, jateko errutina egonkorra izatea, goze eta nekea kontrolatzeko, gantz osasuntsuak, proteinak eta karbohidrato osasuntsuak modu orekatuan kontsumitzea, kafeina eta alkoholaren gehiegizko kontsumoa mugatzea, estres eta lo arazoak areagotu ditzazkelako, eta gure dietak ez du soilik gure gorputza elikatzen, gure burua eta emozioak ere bai. Janaria egokiak hautatzea izango zen aukerarik hoberena. Ariketa honekin, hankak eta bizkarra landuko ditugu. Pisua gorputzera pegatua jaitsiko dugu, bizkarra zuzen daukagularik ipurdia atzera botata. Hau eta gero, pisua bularraldera eramango dugu. Horrela, bizkarra eta hankak landuko ditugu. Orain, ariketa orokorra, ariketa luzaketa orokorra egingo dugu, baina atal ezberdinetan landuko ditugu gero bateratzeko. Lehendabiziko pausoa pintza izanen da. Pintza bi motatan egin dezakegu. Bat, gure bizkarrezurra gainera botata, aurrera edo, zuzendu bizkarrezurra eta kontrakzio txikiak egin. Hartu arnasa, bota eta jaitsi gehiago. Hartu arnasa, 3, 4, 5, 6, bota eta jaitsi gehiago. Hola, luzatzen,
parean iskiotibialak, bikiak eta atzeko parteko muskulu osoak indartuko ditugu ere bai. Pinza ariketa 2 minutu egin eta ondoren, errepikatuko dut berriz ongi egiteko. Pinza ariketa, 2 minutu bat bakoitzak ikusiko du. Beti, belaunak ikusi, hankak ikusi, ez daitezela edo kanpora atera edo barrura atera. Belaunak ere bai, bale? Pertsona bakoitzak egingo ditu konpentsazioak luzaketa gutxitzeko. Eta orokorra izanen dena da gehiago heldu nahi dugula, baina hori ez da objektiboa, baizik eta luzaketa ongi egitea. 2 minutuko ariketa, pinza. Hurrengoa, pinzatik egin dezakeguna da, pauso txikiak eman eta piramidean jarri. Bularra sartu behar dugu. Ez badigu gure gorputzak edo gure elastikortasuna usten olako ariketa egitea, dolestuko ditugu belaunak eta altxatuko ditugu pixka bat taloiak. Orduan, horrela, sartuko dugu bularra barrurantza eta lepoa zuzendu. Hemen ere minututxo bat egon gaitezke. 2 ariketa eta hola segituko dugu. 2 ariketa lehen dago pinza, gero piramidea eta orain luzatuko dugu gorputza. Hemen egonda, bigarrena izan da, egingo duguna da, minutu bat pasa eta aurrera joango gara. Gure gorputzaren aurreko atala luzatzeko. Botako dugu gorputza aurrera eta ireki pixka bat bularra, gora begira. Kontuz izan, lumbaretan mina izaten badugu, normalean karga gehiegi edo lordosi gehiegi baldin badugu, holako ariketetan. Agian ez da onuragarria. Orduan, ez badigu ongi egiten, jarri belaunak, ireki pixka bat zure bularra eta hemen erretrobersio pixka bat mantendu. Soilekola, kontaktua egin abdominalekin eta listo. Egingo dut 3 faseak batean. Hemen, 5-6 segundo, arnasa hartu, bota, aurrera botako gara, sartu pixka bat bularra, eta aurrera. Hau egiterakoan, bueltatzeko, olatua bezalakoa egingo dugu. Lehen da bizi, burua, gero solbalda, gero dortsala, eta lumbareak. Hor geldituta, tolestu hankak, eta sartu pixka bat magometano ariketa hurrengora. Badira ja, 4. Lehen da bizi, pinza, piramidea, aurreko luzaketa, olatua, eta magometanoan geldituko gara. Horrela, aurreko eta atzeko partea osoa gutxi gora bera luzatuta izango dugu. Ariketa dinamikoa bezala sartu dezakegu. Orduan, jaitsi, luzatu, piramidea, olatua eta magometano. Hola. Kontrolpean izanen badugu parte ezberdinak egiterakoan onura izan dezakegu gure gorputzean dinamikoki landuta. Egunkari pertsonala ez da soilik kuaderno batean pentsatzen duguna, idaztea edo bizi izan duguna, ez?
askoz ere gehiago da. Gure egunkari pertsonalean idatzi behar ditugu ez bakarrik gure pentsamenduak eta sentsazioak, baizik eta ditu behar diogula ze irtenbide edo ze aukerak ditugun horiek konpontzeko edo zerk egiten du gu hobeto sentitzeak. Zertarako balio du gure ideiak ordenatzeko batez ere. Bizi izan ditugun gauza guzti horiek behartuta gauden nolabait egituratzera idatzi behar ditugunean. Horrek argitasuna ematen digu, kontzientzia gehiago gertatu denaz eta gure erreakzioaz. Eta horrek ematen digu aukera gure burua gehiago hausnartzeko, aldaketak sortzeko, baliabide desberdinak bilatzeko, eta orduan, sormena ere hor lantzen da pila bat. Balio digu ere bai, retrospektiba pixka bat hartzeko eta esateko, ez? Behitu nola nengoen ezakizen garaiatan, hau landu dut eta behitu orain asko hobeto nago, edo baita ere zer nahi dudan, ez? Etorkizunean aukerak sortzeko. Orain arte horrela bizi izan naiz, baina nik orain aldatu egin nahi dut eta egin nahi dut hau eta bestea. Gauza horiek oso politak dira ikusteko nire burua beste perspektiba batekin, paper batean, naiz eta emozioak jarri ez nago emozioa berez bizitzen eta orduan horri aurre egiteko, gertatu zaidan horri aurre egiteko aukera gehiago ikusten ditut edo arrazionalagoak direnak, ez? Eta hori izango zen laburbildu zer den egunkari pertsonala. Nik nire burua hausnartzeko oso baliabide polite eta intimoa. Gazteengan asko fomentatzen da, zergatik, askotan nerabezaroan eta asko kostatzen zaielako besteekin hitz egitea, eta hor daukate bere intimitatea, orduan, errespetatu behar da, mesedez, ze askotan ikusten dugu, tortzen direla gurasoak irakurri dut bere egunkarian, ez dakiz zer, eta hori hobe dugu ez egitea, azkenean konfidantza galduko dute eta baliabide hori ere zute erabiliko, baina animatzea gazteei ez hori egiten eta mantentzen. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.